Lehen aipatu dizuegun bezala, Oreña filma estreinatuko da gaur, eta Koldo Almandoz ez dugu gure artean izanen, baina bai Oreña filman parte hartu duten bi aktore nagusi. Patxi Bizkert batetik, eta Laulat Ahmed Salet bestetik, Patxi Bizkert. Beteranoa esan dezagun, eta hasi berria Laulat. Ongi etorri biei, eh? Zer moduz? Ongi izan. Ongi zaudete, urduri? Bai, bai, puskat urduri, ni bai. Patxi ez dakit. Bai, nire, naiz eta askotan olakoetan, urduritasun ez da inoiz baztertzen. Hori beti horreoten da. Eta gainera behar da, ez da, hor zilborre inguru hortan, bai, zehaz, tximeletan zeko. Tximeleta dantzan da biltzala, ez hor. Bueno, lehenengo zurekin hasiko naiz, Laulat. Venga. Badakit, zuretzat lehenengo baldia dela, film batean parte hartzen duzuna, errez banaiz. Antzerkian aritutakoa zera zerbait? Ez. Txikitan egin nuen antzerki txiki bat, baina oso oso txikitan, oza, DBH-en, hasi que... Vale, Uria... 8 urte. Bueno, ez dira inbeste urte, baina, bueno. Ongi, casting bat egin behar izan duzu? Bi casting egin nuen. Bi casting egin dituzu. Lehenengo froga txiki bat, eta gero ba, selekzioa generatu ginen hiru mutil, eta horretako hiru, naiz bat. Bale, eta horretarako ikasi behar izan zenun, separata bat? Pelikularen zatitxo txiki bat? Bai, oso txikia zen, oso erreza ikasteko, eta, bueno, oso ondo. Bai, gustora sentitu zinen. Bai. Bai, laguntzare jasoko zenun kastinatzea. Uritasuna hondikin, baina, bueno. Patxi, zu oituagoa zaude, kastine gauzauetan, edo zuzenean deitzen zaituzte. Patxi, zu egin dut zu. Batzutan kastine egin bezaten dut, baina pelikulontako ez. Nola bait, ja, alkoldua almanduzea, ja, aukera dut azuka, ja, papere iratzen zuenetik, ja. Hau patxik egin dut. Ni nintzala, Jose Ramon. Oso, okei. Bari argi zeukan. Hori da. Laulat, badakit, edo entzuna dut behintzat, Koldok zurekin, lanean zabilela edo, gidoia pixka bat eraldatzen edo joan zela. Nola izan zen prozesu guzti hori? Ba, bueno, egia esan, gidoian idatzeta zegoen, Kalil zela marrokiarra. Baina nik ezagutu eta ondoren, ba, jabetu zan, ni Saharauia nintzela. Eta, ba, esan zuen hori emango zion errealitasun puntu hori, eta horregatik aldatu zuen, baina oso gauza txiki. Nire, ba, procedentzia, eta, bueno, adina... Pertsonaiaren jatorria esan dezagun, edo pixka bat, atzeko histori hori, ezta? Hori da aldatu zuena. Nolan kajatu zuen dena, ba, esan zuen, ba, emango dio terrealtasun puntu hori. Bueno, Patxi lehendik ezaguten zuen papera berari egin zion, eta zuri momentuan egin zizun papera, orduan. Jo, beste gauz bat jarri zuen horren, ezea. Zer, bota. Horren, baina, itxan zuena, bere Saharauia da. Bai. Eta behak esan zion kondori, ez ziola marokotar batei musua emango. Ara! Horretzen aldatu behar zan duzu. Naiz eta jakin bera ez zera maroko arrazta. Bai. Orduan... Jakin zuen ian hau zahartara, orduan, hori jartu zen. Emango jo. Maroko arra baldin bada, ez dio nik musurik emango, eh? Horrelako gauza gertatzen dira, ez da? Kultura arteko ezberdintasun horietan. Ingurua, Padura, ezagutzen zenuten? Nik ez. Zuk ez? Bueno, nik ezagutzen nuen batez ere hor karreterati pasata, ez? Ni hortia nahiko ibilia naiz. Baina beti nire ikuspuntua zen karretera edo trenetik pasatzen nintzen, trenetik ere bai. Egi barti Donostira eta trena pasatzen da hortik. Baina Padura dauzkan, barru aldean dauzkan gauzak hori ez dira ikusten. Ez karreteratik, ez zenbidetik. Eta benetan harritu inau pesai horrek. Oso... Berezia da, oso berezia. Berezia, ez da? Seguro eski bertako biztaren lentzako ere pelikula ikustu duten ean, gauzasko ikusiko dute, inoiz, burdukti pasatzen etzaien gauzak ere. Oitua gaude agian Euskal Herriko filmetan beste mota bateko eszenato lekuak eta ikustera, baina ez horrelakoak, ez da? Natura, industria, dena nazten den... Bai, hemen nazten da iria, herrixkak, paisaje bukolikoak nazten die, alta adelantzi, poligono industrial izugarriekin, oso diversitatea da, osea, lokalizazioetan, oso dibertsua ikusten da, geografikoki. Eta hori gertatzen da ere gizakiekin ere, bai. Zerte ikusten da, bertako gizakiak, kanpotik etorritakoak, osea, dena nazten dio. Nasketa guzti hori ikusten da. Dibertsitatea ondia dauka, bai gizaki aldetik, bai geografikoki ere. Pelikula. Esan beharra dizuet, bueno, aurretik esan dizuet, saioa egin aurretik, ez dudala aukerarik izan Oreña filma ikusteko, baina nahiko nuke kontatu daitekena behintzat, zehose aurreratzea, zer esan dizadeak ezue?
Nik esango nuke hori pixkate lehen aipatu dutena, ez? Ozea, dela pelikula dibertsitatea nabari ikusten den pelikula itakua, ez? Ozea, Donostitik gertu daudeen leku basatia ikusiko ditugu, erreska txikiak, poligonoak, bertako bizimodua nola elkartzen den. Gero beste gauz bat ere, animalik adibidez, ozea, ez da normalizatean, mendira juten batzea, pues normal izaten da, noski, adibidez, pues basurde batekin autopoitea, edo orina batekin. Baina hemen, iritik hain gertu daun paisai batean, raruago egiten da, ez? Hori guzti hori ikusiko dugu. Eta bat ez hori nik esan duke, diversitate hori. Gio, noski, amodiozko historia daue, histori txikiak, baina histori txiki horiek unibertsala die, erabatean ere, eta orduan guzti hori ondo nazten da. Pelikulak gaur egungo, padura horren inguruan bizitzen den jendia eta horretaz hitz egiten du, ez? Hor bada, gero Ramon Agirrek zure anaiaren papera bai. Egiten du, zuen arteko harreman berezi esan dezagun? Horrelako gauzak ere gertatzen die, bi anai gea, bai. Etxe berbera bizikea biok, bino etxeare ikusten da, etxea ematen du bi pertsona ezberdinen etxea dela, ez? Bai. Zerti, etxe bat ondo apainduta dago, etxearen beste aldea dago sartua. Bai. Orduan bi anaien horien metafora ere bada hori, etxe hori. Bi anaiak ere konponezina die, ez die konpontzen elkar. Eta, bueno, etxean berten ikusten da hori, nabaritzen bai. Da ezberdintasun hori, ez? Laula, aipatu didazu filma egiterako casting bi froga horiek egin behar izan zen itxula, baina gero errodajea nola joan zen? Zuk alboan zenituen Patxi Bizkert, Ramon Agirre, horrelako jendearekin lan egiteko aukera izatea? Ba, netzako oso aberazgarria izan zen, benetan, oza, ez claro, nion izagutzen... Patxi hemen alboan duzu eta gauza txarrik ez diazu, esaren orai? Ez, ez, baina, bueno, nik ez nion ezagutzen, eh? Patxi ez nion ezagutzen, ez Ramon, gazte egia zara zu. Bai, bueno, bai, hogeita iru urte dazkat, hasi que... Bakarrik, Ramon Agirre, bai, oza, ikusi nionean, zan, ostia, nola zoratzen zait, eh? Bai. Ta, gero jabetu nintzen dela, hau Patxi beste pelikula egin zenun. Bai. Guk eskolan ikusi genuen. Bai, bueno, euskarako irakaslea jarri ziguten eta ikusi nuen eta gero ja erlazionatu nuen dena. Bai. Baina, bueno, eta oso berezgarria, asko lagundizia daten. Bai, seguro. Euskararen, bai, bai, euskara begira da eta hori, baina, bueno. Orduan irakasle onak izan dituzu alboan, babestu zaituzte. Oso onak, bai. Bai, zuek ze sentsazio? Nire sensazio oso onak, elkarrekin nola entzaiu ingen nuenian, eta bai, sensazio ona zertik freskura ere ematen du, aster joan aktore batek, bai. Guk kutsu batzuk eta bai, dugu nola baita hartuak, aktore aste ardi joan aktore batek ez ditu kutsu horiek, eta horrek freskotasun horrek ere guri ere laguntzen digu, guri ere laguntzen digu. Orduan oso ondo juntzen, rodaje buzeia. Bakarrik egun txar bat eduki genuen, baina hori esan, etzan, ez, gidoian arazoa zan hori, gidoia, zerte, azkenian ureta sartu behar, gauez, egun oso euritxu batean, hotza, baldintza txarretan lan egin beharra ere goten da, ez da? Otzikarak, eta ta, hori nola mantendu hori, planua nola, hortzak elkar jogabe, ez? Baina, bueno, egun txarra barkar izan zen, hori ja, exigentzia da egion, ez atena. Hartu genuen salda, eta ja, furgonetan, ahi goxo. Salda, goxoak inongi. Koldo Almandozi entzuna diot, zuzendari berriak sailean egoteko aukera hau, leian egoteko aukera hau, badela ere bai, ba, gainentzuko herrialdeetan egiten diren pelikulen pare egoteko aukera. Nola ikusten duzu guzti hau, aukera hau? Ba, egia da. Egia da. Azkenian, bueno, gure zinematografia azken urteotan izugarrizko aurreka da edo bultzada handia izan du eta asko ikusi da, ez? Titulo oso teno buruan dauzkagunak, ez bakarrik handia lehen urtien, baizik agurritik gane, loreak edo harriak edo amama, bai. Eta oso jarrera hona izan zuten pelikulak. Nola bait, belaunaldi berri baten, zuzendari belaunaldi berri baten proiektua izan dira, horrek nola bait eman dio bere, hoxe jarraipen bat, ez, Euskal Zinei. Larogeko hamarkadan azizana, nolapaito orain asko indartu da. Bai. Eta azken urte dutan batez ere, aurre paso izugarri eman du. Hau Euskal Herrian gertatzen eginean, beste lurraldetako zinema gintzari ere,
kutsua edo nolabait egingo dio ere, eragina izango du beste zinemaldietan ere. Bueno, ikusiko dugu zer den gertatzen dena, zein den emaitza, baina aurretik, Laulat, orain ja sartu zaizu lan gehiago egiteko gogoa, ze izanen da, baduzu beste zerbait? Bai, bueno, ni ari naiz orain turismo ikasten, eta bueno, aurten bukatuko dut, eta asmoa da aurrengo urtean Madrilera jutea, eta interpretazio ikasketak egitea. Teknika hori. Arrapatu zaitu mundu honek. Bai. Esan dezakegu. Patxi, eta zu orain, badakit nere gertu bizizarela, Nafarroan goxo-goxo zaudela, bai, lasaitasunean. Ja, ala urte dira, Galiziatik etorri nintzela, eta azkeneko la urte hauek Nafarroan pasa ditu. Bai. Osa, que guztu erago. Lehen astitzen, Larraunen honitzen, eta martxu ezkeostik, Arakil, Alboko baiarara jo naiz, pasatu naiz. Arakilko errotzen bizi naiz orain. Eta oso gustua. Horrela bakean lasaitasunean eta gero zurrumbilo honek ekartzen duena zurrumbiloa, zurrumbiloa bila etortzen gainean zinemaldia etortzen gainean. Horregatik. Eta lasaitasunean. Gaur estreinatuko da zinemaldian eta ostiraletik aurrera Euskal Herriko Hego Euskal Herriko aretoetan ikusgai izanen da. Hego Euskal Herrian eta baita estatu mailan ere bai, Baitare. Egun berberan ere esenatzen da bai Galizan, Madrile, Barcelonan eta leku askotan. Ni hori ez nekin. Etzeneke, nik ere, baina Patxik aurreratu digu. Nola engantzatuko dugu jendea? Zer esanen diegu? Ni pentsatzen dut jendea sartuko dela pelikulan, pelikula oso politia da, hunkigarria da. Gau simpletaz hitz egiten du, baina gau simple horietan mugitzen da gizarte osoa, unibertsala horretaz. Eta ez da efektu espeziala handietako pelikula horietakoa, baina da oso pelikula barnean sartzen den pelikula horietakoa da. Sentimentuzko pelikula da, eta hori historia unibertsala kontatzen du. Ba, zorterik onena, Bikote. Bikote eta pelikula osoan parte hartu duzuen lantalde guztiari zorterik onena opa dizuet. A ber, zure kritika ikusita ondoren, eh? Bale, ikusita gero kritika. Itzartzen dizu.